Bueno, puntualki hasiera emango dugu gaurko batzarrari. Hasteko eta gai zerrendan agertzen moduan aurreko batzordaren akta aprobatu baino lehenago hor bidalitako informazioan aktan justu hasierako parrafoa falta da. Orain badanduko duzue, hasierako parrafo horretan agertzen dira nortzu izan ziren batzar horretan egon zirenak, beraz, bakarrik hor hartu eta pasa, bai, lau dauzkazu, boste, hori da dagoen aldaketa bakarra, begiratu mesedez, ia ondo jasota dagoen, dena den bideoaktua dagoenez, dana dago grabatua, baina, ez... Begiratu aber asistenteak ondo dauzen, eta horre balin bada, aurrera joan gara. Hala, zuetxet. Ondoa, onartua. Ez badago galderaik, onartua geratzen da aurreko batzordaren akta. Bigarren puntuan, presidente anterior informazioa, lehenik eta ben, nastuiat esatea, Uriarte Andrea ezin izan datorri, Fiturrera joan behar izan dago, eta ordezkoa nazenez, barri tokatu jate gaur batzar hau presidentzia aurrera matea. Lehenengo puntu horretan, bi puntu dauz, programazio datuak, horik badakizue, zerrendatua daukazue, deialdia batera bidali bana, eta bidali zana, eta, hor, zalantzari balin badukazue, luz ere badago hemen argitzeko, baina hor datuak dauz. Eta bigarren, bai, Gonzalo? Sí, gracias. Bueno, buenos días. No, simplemente para verificar que en la página 12 de los datos de programación hay dos actividades. La primera de encuentro-visita de Alex M. Casey y la tercera, el Cinemachiqui de, Nire Circúa, una película en euskera, asistentes 0. ¿Eso es verdad? ¿O es un error? ¿O que efectivamente no hubo asistentes a ninguna de esas dos actividades? O sea, son actos pasados. Por lo menos me he fijado que el Nire Circúa era el 18 de diciembre, con lo cual es un acto ya pasado. Bueno, para saber si efectivamente son 0 los asistentes o ha habido un error. Buruz ez badakizu, behiratuko dugu. Bai, hori behiratuko dugu eta idatziz igual edo horreko batzar. Bai, Luz. Zeintzu ira, Gonzalo, ¿sabes cuáles son, por favor? Sí, en la página 12, encuentro visita Alex M. Casey y el Cinemachique Nire Circúa. Bai, behiratuko dugu irakatz bat izan dan edo beretazko. Bai, Paula, ¿ves? En el mismo sentido también hay uno de los actos que ya han pasado, que creo que es de principios de este mismo mes de enero, que ni siquiera viene la palabra asistencia, que ha sido en la RKE, si no me equivoco, era una presentación de un libro. Entonces, por saber, para que se pueda revisar, para conocer cuál ha sido la asistencia a dicho acto. Me imagino que habrá sido un error, entonces, por comentar. Liburu baten aurkezpena zen? Bai. Hori pasatuko dugu, ze ekitaldi guztien artean orain topatzen dugun, bai estatzeko, edo bestela zueka zuzenean. Urtarrian izan dela, Paula? Osa, ia honetan, bai. Errekain. Igual, beste zerrendan egongo dan, horrengo ekitaldietan agertzen dena eta... Claro, horretan izango da, claro. Claro. Horatzen duzu, Paula, zein zerrendan dagoen? Eske, bi zerrenda dauz. Batetan aurrerapena da, eta hor daturik ez dau. Ez dugu topatzen bestean horrekoan. Ia zeu topatzen duzu, eta... Edo bestela, Paula, identifikatu dago gazu? Presentación del libro Farrachuchos, de la mano del autor José Luis Gómez Ledesma, Romo Cultureche, del día 4.
Página 3. No sé si... Orduan beste zaren, da. Claro, no sé si aparece en otra lista. Igual. Pero de 3 de diciembre, no de enero, ¿no? Vale. Baina zein izan da, urtarrian edo abenduan. Urtarrian. Claro. Bai. Bai? Vale, eskerrik asko. Vale. Venga, beratuko da eta esango ditzu. Vale, eskerrik asko. Eta bai, bigarren puntuan, programazio aurrerapena, hor zerrandatu daukazue zeitzu zagoen urrengo ekitaldiak. Horretaz ez dakit merezi dauen nik banan joatea aurkezten, edo hor daukazue zerrandatuta, niretari dago. Bai teatro, bai eskultura, bai ordenetari dago. Bale, ez badago informazio hor dago, beraz, edozein momentutan galdetu dezakezu edo gure duzuna. Eta hirugarren puntuan artez sartuko gara, galdezken txandan bi galderak erregistratu izan dira EH Bildu taldeak aurkeztuakoak, beraz, Mikel edo Idoia gure duzuna, Mikel bai, zedez? Lehenengoa da 00016 izan daiteke, edo, bueno, Bai. 15 da lehenengoa eta 16 bigarra, baina gure duzun moduan, berdina. Ordena berdina. Bai, eso tiene que arriba. Hemen deialdian 15 daukazu lehenengo. Ez, 75. 15, bai. 75. 15 eta 16. 75. Bai, 76. Ez, que beraiek daude begiratzen udaleko registro. Bale, hori bestea, bale, beste registroa. Bueno, gure duzuna, esaidazu zein den, eta aldetuko duzu berdinat, zein den. Getxolandian ingurukoa. Bale, venga. Vale. Getxolandia gabonetako oporretan aurrentzako antolatzen den aisialdirako espazio izanik, eta kontuan izan da sasoi honetan, gure herriko txikientzako aisialdea eta kultura uztartzen dituen eskaintza garrantzitsuenetako bat izaten dela, 2022 eta 2023 ikasturteko edizio honi dagokionez hainbat kezka eta galdera ditugu. Zein da udalak aurtengo Getxolandiaz egiten duen balorazioa? Zein izan da azken urtetako bilakaera? Kontuan hartuta haizeagatik 3 egun isita egon dela, aztertu duzue polikiroldegian edo beste toki batean, estali batean egitea. Aurrera begira Getxolandiaz eta txikientzako horrelako gunen inguruko hausnarketarik egiteko asmorik badago. Eta bukatzeko, zenbat erabiltzaile izan ditu aurten Getxolandiak, zenbat diru gastatu dudalak aurtengo edizioan? Ni esker. Bale. Bueno, galdera asko dira, eta bueno, basatuko nazen zuten aldoa moduan, ze lehendakariak, presidenteak erantzuna prez utzi dizkigu, eta ia kapasana zen ondo azaltzeko. Printzipioz, hau erraza da, zein da udalak aurten Getxolandiaz egiten duen balorazioa, bai gurea, bai afadarena, hau da, barrakena, ona izan da, eta hori da gure balorazioa. Gero datu gehiago jakingo dugu, eurek ere, azken galdera egiten duzu moduan, hor zenbat erabiltzaile izan ditu aurten Getxolandik, oraindik ez dakigu, haiek esango digute, eurek esango digute, eta hori dakigunean, baina bertan egon garenok, eta mai honetan gauden batzuk egon da gauz horre gabonetan, asistentzia desente edo oso ona ikusi dugu hor egon garenean. Baina, hori gero datuetan ikusiko da. Zen izan da azken urtetako bilakaera? Guztiok dakizuna, bilakarik garrantzitsuena izan dela, karpak kendu zela. Karpak kenduta, foroa eta ziurtasun kanpo horretan zeuden balintza batzuk desagertu egin dira eta alde horretatik ondo. Gero esan duzue, horre zuen kezka dela haizearena. Haizearena bai karpa zegoenean, bai karpa ez dagoenean, haizearen eragina berdina da gutxi gora bera, edo karpa egon da ugalde gehiago, edakizuen moduan, haizeak jotzen ebanean, karpak ere itxi barze zirela. Barraka ere,
uste dut teknikoki hori uneko 80 kilometro diranean edo abiso ematen dela, eta orduan fadekoek ere ondo dakie barrakak itxi bar direla ziurtasun neurriengatik. Porikiroldegi batetan sartzea, hori bai beti aztertu daiteke, baina egia da porikirolegitan ere bere programazioa badago, bai Gabonetan berez esan daiteke edo ohikoa, baina leku itxietan badakizue autobes planak ere badauzela, beti daudela prestatuta ohiko ekitaldiak ondo antolatzeko, ekitaldi bereziak sartzen dituzunean, tanka egiten dute, eta orduan hor arazoak badauz programazio gehiago sartzeko. Eta horrek bere garrantzia dauka. Eta bestaldetik ere, batzuentzat lehenengo mailan egongo da, beste batzuentzat bigarren mailan egongo da, baina baldintza bada, kalean edo auzo baten erdian antolatzen denean, ara jendea doa, eta beraz hori inguruko giroa eta inguruko ekonomian ere bere inpaktu ona dauka. Eta beti daukagu buruan auzoetako ekimen horreka mantentzea. Eta aretan egin da azken urteotan Getxolandia, eta asmoa hori izan da hori mantentzea. Hau da, faduran ematen badugu, aurreka hori desegiten da. Beraz, hori dira baldintzak edo lehentasunak. Aurrera begira, Getxolandiaz eta txiki horrelako guren guroko, hori erantzuta dago, hausnarketak urtero egiten da, eta oraindik aurtengoa ez dago amaituta, eta kulturetxean ingo dabe, nik gainera ez dut parte hartzen hausnarketa horretan, bakarrik gobernu moduan emaitxeak ingo dut, baina hori beste urrengo batzar batean erantzuna esango duzu. Eta laugarrena, lehen erantzun dutzuet ez daukagu daturik oraindik, beraz, dauzkagunean onak harko dira. Hori da. Bai, guk eramandako erantzunak ez ditugu txartzat hartzen, esango nuke ondo dela, arrazioa daukazula puntu eta egin askotan. Batez ere eskatzen digu, eta ondo ikusten dugu, azkenean ekonomia mugitu behar da, eta areta erdian egotea, ez dugu bat ere gaizki ikusten, egia da bai, fadurara eramango balitz kasu honetan aspaldi egon zen bezala, horia komplikatuago izango litzateke, bai taldeen erabilpenagatik, bai segurtasun eragatik, eta arazo asko sortu daitezkelako. Klaro, kezkatzen gaitu, ez dakiz zehazki zenbat egon zen irekita, 8, 11, 15 edo bizi gara Euskal Herrian, eta Euskal Herrian klimatologiak eragin handia egiten du, eta gustatuko litzaiguke, igual inguru edo puntu horretan benetako hausnarketa egitea, eta bilatzea horri konponbide bat azken finean, ni ez naiz gurasoa, baina baduk gezu planifikatuta hainbat egunetan Getxolandera joatea, eta hori erortzen zaizu ezoaz, eta baituzu egun batzuk hor utz geratzen direla, akita arazoa ez dagoela gurasoen esku, baina ez dut saiatu barko ginatekela horri irten bide bat ematen, jendeari emateko zerbitzu hori, baina esan dagoarekin, bat nator azkenean hau da dagoena, baina gustatuko litzaiguke, ez dakit nola baiteko hausnarketa, ekiteko horrelako egoerak, azkenean portzentai handi batean itxita egoten bada, ez gaude zerbitzu hori ematen ari, eta eman beharko litzateke era batean, hori da gure hausnarketa. Kezka hori edozen ekitaldietan izan dezakezue, hori badakigu. Dira den, sorionez aurten ez dira hainbeste egun itxitako direnak, hori mai gainan dago beti. Eta bigarren galdera? Bai, 2023ko kultur programazioa begirada bat eman eta gero oso kezkatuta gaude Euskara duen presentzia urriarekin. Izan ere, hilean behin gutxi gora bera eskaintzen da ikuskizunen bat euskaraz. Horrekin batera, urtarrilean hasi berri diren zinema txiki eta zinema barri zikloetan
ez du zehazten emango diren filmak zein hizkuntzatan izango diren. Zinema Barri dela bertsio originalean, baina bueno. Horiek horrela, honako galdera ditugu. Baldago hizkuntza irizpide kultur ikuskizunak eskaintzeko garaian, zinema txiki zikloa orain hasiko da berriz ere, zenbat film eskainiko dira euskaraz, eta Zinema Barri ostegunetan egingo den zinema zikloan zein izango da euskarazko eskaintza. Bueno, soziolinguistiko ikuspuntutik, adina da batez be dagoen variablerik edo parametrorik garrantzitsuena, hau da, umentzako gabretoko tailerrak adibidez, danak dira euskaraz, eta hor, euskaraz ez dakien, edo hain ondo ez dakien bate balin badago, refortxo erderaz ere ipintzen da, baina programazio horrela da. Adibidez, kontu kontrolariak 170 da euskeraz, eta, hori dira, eta gero, pertsona nagusiei edo adinekoi begira, justu igual egora aldrebez dala, hor batez bezkatzen da erderaz, eta norbaitek euskeraz gure dagoenean, hor ere bermatzen da, edo saiatzen da bermatzen, hori da gindu politikoa bentsat. Merkatuan gero aurkitzen diren produktuen artean, ez da hain erraza topatzea euskaraz ez dago enbeste produktorik. Eta daudenean, produktu horren atzean kulturetxetik lan handia egiten da, onak hartzeko beti. Hori da hildoa. Euskaraz sortzen diren produktuak, beti onak hartzeko asmoarekin, eta gehienetan lortzen da. Produktorik ez badago, zaila da, eta produktua dagoenean, beti zehatzen dakartzen. Hori da zedea. Datu erik ukita adibidez, eta galdera ez musika barri bakarrik ikusita baizik, eta programazio orokorrean, urtean zehar, datuak iaskoak ere emango dira bere momentuan, baina urrengo lau hilabetetan adibidez, eta igual ez da, segun ze hilabetetan, programazio euskaraz daiteke gehiago, edo gitxiago urrengo lau hilabetetan gutxi gora berako neurria dela 130 euskaraz dela, edo eskaintzen da. Aukera hori. Baina kulturetxeko programazio orokorrean ikusita egia da, igual ekitaldi batzuetan jende asko edo ereagaretoan balin bada, eta erderaz balin bada, jende gehiago da, eta beste ekitaldi bat txikiago izan daiteke eta euskaraz, eta ez da inbeste jende jaungo, baina ekitaldiak edo ekimena ikusita hori da kupurua. Eta azkeneko galdera, zein zen? Zinemarena. Bai, zinema txiki, dena den, zinema txikin 14 euskeraz direla eta 12 erderaz. 14 euskeraz, zinema txikin 14 euskeraz eta 12 erderaz. Eta urrengo lau hilabetetan, urtarria, otsaila, martxoa eta pila. Eta Zinema Barrik, horren programazioa berezia, hori versio original da. Eta versio originala, gainera programazioa ez da kulture txikitik eramaten zuzenean, eta versio originala euskaraz balin bada, euskaraz izango da, bestela izan dateke polakoz edo errusiarraz. Ingelesez edo alemanerez, versio originala da, hori beste kontua da. Eta hori da daukadan informazioa gehiago sakontzekotan, igual luzek galderaren bat gehiago lehen bako zuen, Ez, galdera baino apreziazioa, gure ustez eskaintza nahiko basua dela, hori iruditzen zaigu, baina esan duzun bezala, egin ez dago zuen esku, merkatuak agintzen duelako, orduan ez daukagu mekanismo edo bide zuzena, baina zaiatuko gara Euskal Jarreritzako esaten euskal kultura bultzatzeko, eta horrela izango dugu aukera handiagoa gure herrian euskeraz aukerak izateko. Bai, horra preciso matematiko, karo, getxon zer gertatzen da, igual beste konparaketa egiten dugunean. Getxon ekitaldi asko egiten direla.
asko eta asko, beste herrietan, baino nabarmen gehiago. Eta, klaro, hor, euskarazko produktu kopurua beste hizkuntzatan egiten den, baino txikiagoa da, ba, gero, ehunekoak ateratzen dituzunean, baino esandakoa, ateratzen den dana horregatzean gabilutueti onak hartzeko. Eta hori da, nik uste dut, hildorik garrantzitsuena. Eta sortzeko ere, gure arineginak egiten ditugu. Hori da daukaguna, bale? Bapateko idatzi ez dagoea horik, bapateko galeri pelin badago, ez dakit kapasa izango nazen erantzuteko, baina horren dago. Bai, bueno, gu badaukagu egon gara galdetzen eta jakitearren, nola zegoen horren bajan dagoen langile horren bete den edo hasi zareten bilatzen... Ze langile? Zuzendariaren Vale. baja betetzen, eta gero ezakit sortu ziren plaza horiek ezakit bajan dauden galdera da, ez da igual ez duzue jakingo, animatzaile soziokulturalenak ere bete diren edo zertan dauden. Bueno, hor, alde bat, postu ezberdina dira, bata da gerentarena, hori ez da, hori postu berezia da, eta ordezkapena egina dago, luzek egiten dago bere funtzioak, eta hori da egin daiteken ordezkapena prozedimentua gerente postu batean horrelakoa delako. Eta, bueno, espero dugu alik eta lehenago itzultzea, bere bajatik. Eta bigarrena, luzek esango dutxu, zenik horretaz, bai, zuzakatu eta... Bai, animatzailearen kasuan, hori gaude ordezkatzeko prozesuan, hasieran baja hartu zuenean, komentatu zigun langileak baja laburra izango zala, horregaitik momentu horretan esan prozesua zabaldu ordezkatzeko, abenduan prozesu bat zabaldu genuen, lanpostu honekin daukagun arazoa da lanpoltsarik ez dela existitzen, getzok ez dauka, ondoko udalerri eskatu diegu lanpoltsa, eta eseskoa jaso dugu, orduan urtarrilaren lehenengo bian, konkretuki, lanbideren bitartez, prozesu bat zabaldu dugu, pasan ostiralean bukatu zen epea kurrikulunak jasotzeko, eta orain hasiko gara aste honetan balorazioa egiten, eta bueno, epe laburrean ordezkatu egingo da. Ados edo behintzate erantzuna ontzat hartuta. Galdera egiagoz badago, behitu txate mango genuko hor, Mikel, bai? Jakitearren, dekretuetan topatu dugu kreditu habilitazio bat, ezakite urtarrikoa dena Next Generation laguntzen inguruko bat. Esan, abertzen da? 12.819 euro dira, jakitearren zertan erabaki hori. Hori pinuko da, zein da... Hauzen du... Zehazki... Bai, horrek urtetik etorritako, Next Generationekin egin dugu zeo zer kulturetzen, jakitearren, Next Generationi... Ezakit eskatu duen zeo zer, edo, bueno... Horra habilitazioa dinot, baina askotan habilitazioa da bakarrik guk udalitzetik ebidalitako dirua. Baina luzek esatuko duzu, bai. Uste dut, erratutaz banago da liburutegien kasuan Next diru laguntzak eskatu egin zirela, abenduan jaso genuen ebazpena eta konkretuki gainera zabaldu zen epea justifikatu ahal izateko, ze normalean ematen dizuten urtean gastatu egin behar da. Zabaldu dute epea eta maiatzera arte dugu, orduan horregaitik habilitatu dugu, orain urte honetan gastatu ahal izateko, bale? Ba, ertu. Ondo. Ametu txatamago hor batxar orduan. Venga, eskerrik asko.